Arratsalden guztioi eta mi esker gaur hemen egotearren eta mi esker Rebekari eta lantalde guztiari egindako lanagatik programa osatzen eta gaurko aurkezpen hau prestatzen eta mimo honekin aurkezteagatik gaurko saio hau eta gure programa osasunaren inguruan eta aitortza bat egin nahi du baita Rebekari ez soilik programaren lanketan egin duen lanagatik baita ere azkenengo urteetan parlamentuan egindako lanagatik. Uste dut demokrazia parlamentario baten oposizioaren lana dela gobernua kontrolatzea, gobernua fiskalizatzea eta gobernua presionatzea. Hori da demokrazia parlamentario baten oposizioaren lana. Eta uste dut herri honetan gauza desente dauzkagula faltan, nabarmena da osasun sistema publikoan dauzkagun gabezia, gaur hortaz hitz egin dugu, baina badugu faltan baita ere bestelako kultura parlamentario bat. Askotan gure ekimenak ez dira aintzat hartuak izan, ez gara entzunak izan, eta gutxietxiak ere izan gara parlamentuan, nik uste dut demokrazia parlamentario batek eskatzen duen kultura politikoan bestelako jarduera bat eta bestelako jokabide bat behar dela gobernuaren partetik oposizioarekiko eta uste dut Rebekak azkenen urteetan arlo hontan lan emankorra egin duela eta lan horren emaitza ere ikusi dela gure aukeren arabera saiatu gara Osakidetzan ikusten genuen gainbehera horren aurrean erreakzionatzen eta gure erantzunkizunez jokatzen lan parlamentarioaren bidez. Azkenengo asteetan esan izan dugu gure ustez Osakidetza badela herri honetan gertatu den gainbeheraren edo daramagun inertzia dekadente honen adibide garbi bat. Dela paradigma. Nola kalitatea altuko zerbitzu publiko bat ikusi dugun degradatzen gure begien aurrean. Eta nola iritsi garen puntu batera, non ja Osakidetzaren egoera, osasun sistema publikoaren egoera den gizartearen kezka nagusiena. Nagusienetarikoa, nagusiena ezpada. Eta hori bada gainbehera baten emaitza. Eta nolabait Osakidetzaren gainbehera horrek adierazten du edo ordezkatzen du baita ere politika publikoen beste esparru batzuetan, herri honetan, herri honen zati honetan, gertatu den gainbehera, edo daramagun inertzia dekadenteago. Gure ustez importantea diagnostikoa argia izan dadila. Osakidetzan gertatzen denaren inguruko diagnostikoa izan dadila honestoa, izan dadila zintzoa eta izan dadila argia eta herritarrei hori zor diegu. Guk ez dugu inolaz ere partekatzen gaur Osakidetzak bizi duen egoera denik pandemiaren ondorioa. Pandemiak tensionatu ditu osasun sistema guztiak, baita gurea ere, baina gaur hemen argia salduenez, Osakidetzan dauden egiturazko egorak bazeuden pandemiaren aurretik, eta hor jarraitzen dute egoten pandemiaren ostean ere okertu espaldin badira egoera batzuk. Beraz, ez da egia Osakidetzaren egoera denik pandemiaren ondorioa. Eta uste dut, hau zorroztasunez eta argitasun guztiarekin esan behar duguna. Gaur Osakidetzan daukagun egoera da, kudeak eta oker baten ondorioa, da planifikazio falta baten ondorioa, eta da personal politika oker baten ondorioa batez ere. Eta beraz, erantzukizun politikoak daude, eta erantzukizun politikoak asumitu egin behar dira. Asumitu behar dira, izan dadin diagnostikoa zuzena eta ondoren jarri aldaitezen behar diren konponbideak, soluzioak egorari buelta emateko. Gu saiatu gara proposamen bat osatzen, proposamen integral bat. Eta horretarako, harreman zuzenean egon gara azkenengo urteetan, Osakidetzako profesionalekin, erabiltzaileekin, eta nolabait osasun publikoaren inguruan dauden eragile askotarikoekin, baita ere sindikatuekin. Saiatu gara azkenengo urteetan egin dugun lan hori jaso, eta horrekin Osakidetza berriro zutik jartzeko programa bat osatzen. Lau zutabe esango nuke dituela programa horrek, gobernantzan behar da aldaketa sakoneko bat Osakidetzan, gobernantza zentralista eta vertikal batetik pasatu behar da gobernantza parte hartzaile batera, eta profesionalak parte egin behar dira, profesionalak direlako Osakidetzaren egoera gertutik ezagutzen dutenak, badakitenak zerk funtzionatzen zuen, zerk utzi dion funtzionatzeari eta zergaitik. Baita ere erabiltzaiekin noski eta herretarekin oroar, baina gobernantzan behar da aldaketa sakon bat. Behar da, esan den bezala personal politika berri bat, lan baldintzak ziurtatuko dituena, behin-behinekotasuna edo interinitatea asko jaitsiko duena, eta profesionalei karrera profesional erakargarriak eskainiko dizkiena. Lehen arreta indartu behar da, lehen arreta delako sistemaren oinarria eta sistemak huts egiten du oinarritik bertatik, eta esan denez hemen behar da osasuna eta osasun publikoa ulertzeko adiera zabalago bat, osasun mentala konsideratuko duena eta baita ikuspegi soziosanitario bat. Beraz, behar da erregenerazio oso bat, erregenerazioa da behar dena Osakidetzan. Eta hori egin behar da, esan dudan bezala, jende askorekin. Eta gu konpromiso hartzen dugu, hau egiteko jende askorekin, herritarrekin eta baita noski Osakidetzako langileekin. Eta esango du gauza bat, eta badakit hau zaila dela esaten, baina uste dut gure arduragatik esan egin behar dela. Osakidetza da EAEko enpresarik handiena eta enplegatzaile handiena. Eta beraz, kudeak eta postu nagusietan, egon behar dira herri honetako kudeatzailerik onenak. Eta hori ez da horrela izan azkenengo urtetan. Eta daukagun arazoaren zati handi bat bada hori. Eta hau, ez dakit erreza dosaian esaten, baina uste dut daukagun arduragatik esan egin behar dela. Osakidetzan jarri behar dira kudeatzailerik onenak. Alderdi batekoak izan edo bestekoak izan. Eta hori da guk hartzen dugun konpromisotako bat. Herri honetako kudeatzaile honenak jarri behar dira, herri honetako, zati honetako, enpresarik handiena den Osakidetzaren kudeaketa postu nagusietan. Eta uste dut behar dugula estatu itun bat. Ze hau ez dagoen batetik bestera konpontzen, neurri batzu jarri beharko dira martxan berehala eta inpaktu batzuk izan beharko dira berehalakoak, edo epe laburrekoak, baina honi buelta ematen denbora beharko da. Nik uste dut deno garela hortaz kontziente. Eta behar dira politika publiko batzuk koherenteak denboran mantenduko direnak. Eta horretarako behar da estatu itun bat. Eta hau badago harremanduta gobernantza ereduarekin. Eta gu azkenengo asteetan esaten ari gara, behar ditugula gobernuak sede argiak dauzkatenak. Eta horretarako egin behar da analisi bat nola dagoen herria. Kasu honetan nola dagoen Osakidetza. Eta planteatu behar da helburu argi bat. Berreskuratu behar dugu Osakidetzak izan zuen kalitatea. Osakidetza berriro zutik jarri behar da, baina hori izango da urtetako lana eta egin beharko da jende askorekin batera, elkarlanean modu kooperatiboan. Hori da gure konpromisoa. Estatu itun bat izan dadila Osakidetzaren regenerazioa eta hortarako behar den konpromisoak hartzea. Uste dut herri honen ambizio nazionala ikusi behar dela datozen urteetan, Osakidetza berriro zutik jartzeko aleginen. Uste dut gai garela horretarako, eta hori konpromiso bat izan behar dela, herri konpromiso bat. Edozein kasutan, guretzat lehentasuna izango da Osakidetza datozen